Matio, ja hemen gaudela jarrita, ikuste zuten bezala bitu, nize pozikena, eta zuek adibidez bitu, iratxe ikustea, dagoela azarre eta triste, Iratxe baina hor dauzketzu api sentimendu sentitzeko kapaziare dezula da idez, iratxotik ez aldezu pegau. Ta gane azpertuta ezekin da, eta aki. Ez aldeizu pa beti, Fallo ortografiko horiek, bitu nik alde hori, eta nila handuko ezu pegatzen. Vale. A ber, torri. Karri, zelo, eta hemen jarri. Makila adierazlea, pegau, aurretik enpegau. Oso ondo, ez da ondo pegatzen, beste zelo pusketa da jarriko jo. Eston nahi, Ba, iraitz, bitu, adibidez ikusten bezala, jo, bitu zepoziken da, eta zertik ez dugu egiten, bitu iraitz, danok animatzeko eta zure azpermen hortatiken ateatzeko iratxe animako du danon artin, eta joko batzuk ingoite, zer iruditzen zatzute? Oso ondo, bai,